Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu maiztazun taulak. Eta horretarako erabiliko dugu honako adibide bat. DBH bigarren mailako gela baten 14 ikasleren matematikan kontrolaiko notak aztertu ditugu. Beraz, hemen daukazute alde batetik populazioa izango litzateke aztertu daitezkeen objektu edo pertsona guztiak, kasu horretan ikastetxeko ikasleak, bai? Ezin dugu azterketa guzti hori egin, beraz hartuko dugu lagin bat, kasu horretan DBH bigarren mailako gelako ikasleak. Hartuko ditugu kasu honetan 14 ikasleren datuak. Ze datu dira horiek? Bai, izango da aldagai estatistikoa. Kasu honetan izango dira beraien notak. Eta notak ikusten dezute direla zenbaki arruntak. Beraz, horregatik da kuantitatiboa kontatu daitezkelako eta gainera diskretua, zenbaki osoak edo arruntak direlako. Ezin dugu adibidez 3 eta 4 zenbakiaren artean hartu zenbaki bat, 3,5 bera hartuko dugu zenbaki osoa. Beraz, datu hauek antolatuko ditugu taula batean, deitutakoa maiztasun taula. Horretarako beti jarri behar dugu aldagai estatistikoaren balio guztiak lehenengo zutabean. Kasu honetan ikuste zute laginak 14 ikasle osatutakoa dauka zenbakia dituzte, kasu honetan 3tik 9ra. Bai, 3tik 9ra, beraz, horiek sartuko ditugu maiztasun taulan. Sartu ditugu ere 0, 1 eta 2 balioak, baina ez da beharrezkoa sartzea hor. Bakarrik sar daitezke, sartu behar dira, dauzkagun balioak lagin horretan. Kasu honetan ikusten dezute, alboko zutabea da maiztasun absolutoa. Horrek esan nahi du zenbat aldiz, agertzen da laginean zenbaki hauek. Adibidez, 3a ikuste zute ateratzen dela 1, aldi bat bakarrik, beraz jarriko dugu hemen, aldi bat. 4a ateratzen da 1 eta 2 aldiz. 5a ateratzen da 1, 2 eta 3 aldiz. Beraz jarriko dugu maiztasun absolutoa 3 aldiz. 6 zenbakia ateratzen da hemen laginean 1, 2 eta 3 aldiz. Hemen 3 jarriko dugu. 7a ateratzen da 2 alditan. 2 aldiz jarriko dugu. 8a ateratzen da behin. Beraz jarriko dugu hemen behin. Eta 9garren zenbakia, 9 zenbakia ateratzen da 2 aldiz. Beraz bere maiztasun absolutua da 2. Hau da, 2 ikasleek atera dutela 9 nota. Azterketa horretan. Hori da maiztasun absolutua. Zenbat aldiz agertzen den aldagai estadistikoaren balio bakoitza. Ikuste zute aldagai estadistikoa adierazten da I() bezala eta maiztasun absolutua F() bezala. Alboan daukagu maiztasun absolutu metatua. Metatu esan nahi du akumulatu. Beraz, hemen ikusten dezute 3a behin daukagu, gero 4a 2 aldiz, beraz batu behar dugu, aurrekoa, gehi 2, 1 eta 2, eta 4ak metatzen duena izango da 3 elementu. 5a 3 aldiz agertzen da, beraz 5 arte metatzen dira 1, 2 eta 3. Hau da 6. Horrek esan nahi du metatua, bai? Akumulatzea. 7a 2 aldiz, beraz metatzen ditu 6ak, 7ak, 1 gehi 2 gehi 3, gehi 3, gehi 2, hori da 11. 8a beste bat, hau da 11 gehi 1, 12. 9a 2, beraz 12 gehi 2, 14 jarriko dugu hor. Eta hurrengo zutabeak automatikoak dira. Hau da, maiztasun erlatiboa. Maiztasun erlatiboa da egitea ehunekoan zenbat den maiztasun absolutu bakoitza. Balio bakoitza, bai? Adibidez, bata ehunekoan kalkulatzeko maiztasun erlatiboa izango da egitea 1 zati guztia
amalau elementu ditugu hemen, beraz behar dugu bat, zati amalau. Eta hori izango da, 0,07, bai? Urrengoa, gauza berengo genuke, 2 zati amalau. Horrek ematen du 0,14, eta gogoratu euneko ateratzea egin behar dugu bider 100. Hau da, euneko 14. Eta beste datuekin gauza bera, 3 zati amalau, 2 zati amalau, 1 zati amalau berriro, eta 2 zati amalau. Eta ateratzen zaizkigu amartarrean zenbakiak, eta azkenan egin behar dugu bider 100, koma eskubira 2. Orduan, hori izango da, nota hau, ze euneko dauka guztiarekiko. Eta guztia, ikuste zute dela, 14. Hau da, 14 elementu. Batzen badugu bat, gehi 2, gehi 3, gehi 3, gehi 2, gehi 1, gehi 2, ematen du 14. Laginak ditu 14 elementu. Eta adierazten da, n izkiaren bitartez, bai? Gero ez dugu esan, baina maiztasun absolutu metatua da F maiuskula azpi, eta maiztasun erlatiboa H minuskula azpi. Hori da F azpi zati n, maiztasun absolutua zati guztia. Eta azkeneko zutabe bat daukagu hemen deitzen dena maiztasun erlatibo metatua. Absolutuan bezala da erlatiboa. Gertatzen da gauza bera, metatu behar ditugu eunekoak. Kasu honetan ikusten zut hemen 7,14, hemen da 7,14, gero daukagu 14,29, hau da, lau arte, estadistikoaren balio arte, metatzen duena, 7 gehi 14,29, 21,43, eta besteak jagingo egin ditu, 21,43, gehi 21,43, da 40,86, 42,86 gehi 21,43, da 74,29, eta horrela batuko genituzke guztiak, eta bukaeran daukagu euneko 100. Daukagu euneko 100. Eta batura eman behar du euneko 100, eunetan. Bai? Zutabe hauek beti egon behar dira maiztasun taulan. Eta bukatzeko esan behar dugu, nahi badegu grafikoki egin, gero aipatuko duguna, beti egin behar da, kalkulatu behar dira ere graduak, hau da gero transportaderarekin marrasteko. Beraz, horretarako graduak kalkulatzeko beti egin behar da 360 bider eunekoa, maiztasun erlatiboa. 360 bider euneko 50, grafikoan izango litzateke, adibidez kasu honetan beltza kolorea, 180 gradu. Gero, euneko 10 izango litzateke 360 bider euneko 10, bider 0,1, 26 gradu. Bai? Eta euneko 40 gauza bera, 360 bider 0,40, 140 tala. Eta horrela aterako genituzke graduak. Kasu beran, baldin ba genitu bakarrik maiztasun erlatiboak eta kalkulatu behar baditugu maiztasun absolutuak, beti da egitea n bider eunekoa zati egun. Hau da, 20 bider 10 zati egun. 20 bider 0,1, kasu honetan, 20 bider 0,5 ematen du 10. 20 bider 0,1 ematen du 2, eta 20 bider 0,4 ematen du 8. Bale? Ba, hau da, maiztasun taulei buruz jakin behar dezutena.